Bueno, egunon, ordune, hau da, bigarren inguruan, islariak, eta orden honetan, eukiko dugu, Mikel Maios, osatu berri aldizkariko Maios, arduraduna, osatu berri da aldizkari bat osakidetza mailan, hiru probintzietan eta banatu egiten dena. Ibilbidea luzekua, aurrekaria auki dagoena, osatu aldizkariakin, eta bera kontatuko duzku pixka bat nondik norakoak, ez da. Bigarren ordenian eta bigarren islari izango da, Arantxa Hartza, Euskadi Irratiko kazetaria, eta dakizuenez, gaur egun igual deukogun adibideriko berena pizkat osasunari buruzko saiorik garrantzitsuena, eurek egiten da ez? Berarekin batera dagoen islaria gure artean dago bai, Felix Zubia, oso ezaguna gure artean, eta OE-kidea, eta Donostia Ospitaleko medikoa. Eta Arantxa Hartzakon kontatuko duzko bai, orain arteko ibilbidea, korte batzuk ipiniko duzkoz, eta ez dut destripatuko gehiago. Bigarren islaria berri izango da, eta amaitzeko Jose Rafurundarena, Donostia Ospitaleko medikoa bai, hematologia zerbitzukoa, OE-kidea, espaldikoa, eta aurtengo biltzarean gainera egin dugula ahalegin berezia, eskuartean deko zuen aurtengo liburua, berezia da, osagaiz ale berezia, osagaiz aldizkarikoa, jaio berria, bi urteko ibilbidea dukuna, eta bera kontatuko duzku, nondik nora eta pixka bat aldizkarian ibilbidea. Bueno, lehenengo, eskerrik asko. Iñakiri eta OE-ri, berez Euskara Zerbitzu Korporatiboren izenean nator. Aldizkaria banatzen da emailez, osakidetzako langile guztiok jasotzen dugu, abisu bat, prestatuetalako PowerPoint xume bat. Eta lehenengoa da, inorko indikan espaldimadaki, aldizkaria Euskara Zerbitzu Korporatiboak egiten du. Egiten du, dominiak gu jazten dugu, baina berez egin enpresa batek egiten dugu. Hau da, zein da gure ardura? Guk aukeratzen ditugu gaiak. Aukeratzen ditugu solaskideak, gaiak gurezko. Baina lehenengoarekin, esanet aldizkari bada, maila korporatiboko bakarra. Zani, ez da, euskeria bat, baina ez dut uste alazanikan. Osakidetza hain handia izan da, eta emeste baliabe izan da, uste nun izango zala beste aldizkarin bat banatzen zana sare osoan. Eta behin, osakidetzako intraneta berritzen eiziana, komunikazioko arduradun batek, gaztelaniaz, erakutsi zidan bidea, ezta? Klik hemen, eta argitalpenak, eta klik, eta osasun sailekoak eta korporatiboak. Eta korporatiboak hortan klik egitean, bakarra azaltzen da. Osatu berri da, osakidetzan dagoen korporatibo bakarra eta gaine euskara utxean. Eta utxean esatetan da, utxean egiten dalako hasieratik bukaeraraino. Guk enpresak ditugun harreman guztiet, den euskaz ditu ez dago itzulpenik. Ez bada, batzutan elkarrizketatuak, erralduna diala. Baina gaia interesatzen zaigu, aldizkarian atrean nahi dugu, eta elkarrizketarik gaztelanez egiten dira. Baina gainontzeko guztia euskeraz egiten da. Zeratik azpimarratzen dut hau? Osakidetzan, eta beste tokitan ez da, badia aldizkari elebidunak. Elebidunak, baina ez dute zer itzulpenaren kontra, baina hori trampagoa da. Egoaldea minipin guri jartzen bali duten, aldizkari bat gaztelaniaz eta beste bat euskeraz, apustu eunetik lauita metzik jotzen dutela gaztelaniazkora. Hor gaude, gurpil zolo batean sartuta, atera ezin da, eta hau, aukera bada. Osatu berri aukera bada, osakidetzako hizkuntza paisaian, osasun zentrotan banatzen da, osasun zentrotan egon beharko luke, eta guk ez dako mekanismo kontrolik ziurtatzeko zentrotara bialtzen diren aleak gero
jartzen direla erabiltzaileen esku, ezta? Ez daukagu, ni esatako bizi naiz 15.000ko Euskal Herri batean, oin 2 aste, edukitu zitzaida jutia, espaliko partez, oiunez. Eta, hor beti antena jarreta da maguta, batzuk lupa ere baita. Jakta, bate honetan besta behiratu, osatu berriren aztarrinik ez zegoen. Itzagin bertako lagun batekin, eta esan zian, ez, unea, eta ni egiten izten diala, bai? Bueno, ni uste hori hortan hobetu beharra daukagula, eta nola doala bialtzen diren horiek egon ditezela, erabiltzaileen eskura, ezta? Zein dira aldizkarian jorratze ditugun gaiak? Osekaitzako jarduera sanitarioa funtsean, bai. Eta ez da, osasun gaiak, osasun gaiak, igual, osagaiz bai izango da, gai medikoak, edo zu Felixekin egiten duzuna, eta gure da jarduera bere osotasunean. Sanitarioa, izaniteke administrazioko kontuak, ingurumenaren zerakoak, eta nagusiki hori da. Eta, karo, gero euskara zerbitzuak eginda aldizkaria, normalizazioaren inguruko gaiak oso maiz ateratzen ditugu. Eskola dauzkagu, asko dira egiten dianak, batzuk bere txikian ere, baina goza asko egiten dira, neurri asko hartzen dira, euskaren erabila sustatzeko, eta gai gehienak bi horien ingurukoak izaten dira. Esan ez da, gai nagusiak izaten dira, edo jarduera sanitarioa, edo euskarena. Hemen bi azal karri ditugu. Hau esan betzake, jarduera sanitarioekin zer ikusi egun bat. Ez da kasualidadea, gaur ez ditut hemen ikusi, baina hor daude, oeko zeatan, bai Antxon, bai Felipe, orduan, ikuste zute, zeate jotzen ditugun, gure aldizkaria hor nintzeko. Horretik esaten lehen, guk ezin geniola ez esan niakiri konbidapena egin zigunean. Eta, saiatzen gara azaletan beti taldea, ez da, nire uste importaten ez gela persona helburu. Eta gu taldea gara, ez da, denok osatzen ditugu taldea, eta gure arte harremana. Eta da, Arabako ikerketa unitatea. Eta beste hau, oendikan, igual gaur, igoko zuten internetera, eta da, azkeneko zenbakiaren azala. Segur nago batzuk, Tolosako zentroko batek hitz egin dugu, ziur nago horko guztiak ezautzitula. Eta, hau da, esan dut, bi gai diela, gai nagusia dira, edo jarduera sanitariokoak, osakitzeko jarduerakoak, edo euskararen erabilera sustatzearen gainekoak, ez da? Eta hau itxusen ikusten zuen, elkarri euskarazari. Hau ez dakit zuek batu duzuen esperientzia baten, programa baten berri, Eusle metodologia. Eusle metodologia erabiltzen da, lantokietan, langileen arteko harremanak euskaraz izateko, edo euskaren erabilera lankideen artean sustatzeko, areagotzeko. Eusle metodologiaren antzeko bat, pixka, egin zan, alegiako, hau da, alegiako lemailako harretako unitatea. Ez dakit denakote dauden, baina gehienak seguru nago. Eta orduan, aplikatu zen hori, programa hori, eta oso emaitza honak izan ditu, eta, posposia, eta, guri holako guzak guztaz ezkigu, taldeak eta... Atalak, aldizkariak ditun atalak, hori zako modukoak dira, bai, zer ikusi, batean bestean jartzen dugu, hemen lokazio aurkibide bat, hori da uste dela otsailekoa, eta gero, zenbait atal dauzka, batzuk, geure zerbitzuak klasiko bada, Arabako ikerketa unitatea atera da, hitz egiten dugu zerbitzuekin, kontatzen digute zer egiten duten, batzutan solaskidea euskalduna dira, beste batzutan ez. Euskara osakidetzan, beti dago zerbait, zer argitaratua. Osasun ez da osasuntzu bizi,
Hoi izate batek osasunez eta osasuntzu bizi, horrari gera, hor bado, bueno, zuek askoz gehiago dakizuen ditaz, nik baino, osasun komunitarioa zaren, prozesu komunitarioak, eta bar, ez da, eta orduan, 3 artikulu argitaratuko ditugu hor, osasunez eta osasuntzu bizi hortan, lehenengoa otsailean argitaratu genuen, elkarrizketa entzitzaion osasun arduradun bati, osasun zareleko bati, hitz egin zigun prozesu komunitarioez, eta gero 2 aplikazio praktiko. Bat, Tolosan egiteana, Mugi Tolosa, orain argitaratuko dugu, eta beste aplikazio praktiko izango da Zumarragakoa. Zumarragan nerabeekin egiten duten beste bat. Hor bagozai, hor osasunez eta osasuntzu bizi, gare batean kirolariak ateratzen genitun, kirol profesionalak, hor ez da bai dago, oso osasuntzua oteran, ez da? Kirol profesionala. Hor hasi ginen beste tankera batekoak egiten. Ibilketa nordikoa, edo mindfulnessa, edo bolako zerak. Zein da xede taldea aldizkaria, norentzat egiten da? Aldizkariak nuski badu eskutuko, gero osatu zez pixkatitzen, gure demora balin badago, osatu zez zeukan asmo didaktiko nabarmena, iztegitxo eta guzti. Osatu berek ez, baina badu asmo hori ez da. Hori zein entzat egiten da? Euskara maila aurreratua duten lagileentzat. Bebi jarri ez, aurreratua irakurtzen duguna ez dago, honek euskara zehartin du. Bebi, Europako hizkuntzen referentzi marko ezagutzen duzunentzat, bebi hortxe dago, aurreratua da, baina, xaguaren burua, ez, hor tartean geditzen da, bebi maila, eta hori izanik, osakidetzan, praktikamente, hizkuntz eskakizun universala, hori entzat egiten da, beste erabatea esan da, aldizkari irakurterrez bat nahi dugu, bai? Hain gutxi, euskaraz hain gutxi irakurtzen den herri hontan, sekira, oztopak entzeko, ez da? Hoi lagungarria da, bai ikasten ari denarentzat, noranzko hortan dagoenarentzat, eta bai irakurtzeko ohiturarik ez duenarentzat. Aurtengo gaia ere bada, ez da, zenbat irakurtzen dugun euskaldunok, eta bar, ez da? Hoi entzat egiten dugu, gero enplegatu elebidunentzat, hori eufemismoa da, hori da, langile euskaldunentzat, horiek ere hortzea euskaldun zera, eta gero osakidetzako zerbitzuen erabiltzaileak. Hori lotuta dago, norentzat egiten dugu, haien bila joan behar, ez da, nun banatzen da? Banatzen da, osakidetza hain handia izan da, urtero, jende asko gari da euskara ikasten, dena dalako arrazoieko, baina jende asko da bil euskaltekietan. Eta, horientzat bada. Eta hori daude, badoko banaketa zerrenda bat, guztira 5.500 bat ale, banatzen ditugu, pasatxo, badira. Eta, bihatzen dugu, ez? Baditugu datoiek, hor dabitzatenak, bai euskara ikasten, edo trebakuntzako ikastaroetan, jasotzen dute aldizkaria. Pero, osakidetzako zentroetan, zentro guztietara izten da, zuek ez dakit zuen zentroan jakingo zuen, iristen da nubez, baina bidali bai, bidaltzen da. Eta ero arpidunak, aldizkari izani, beste arpidun zerrenda bat, eta hiro hiedia, multzo nagusiak. Ero, banatzen da, euskaltegi guztietan, eta unibertsitatean, zentro batzutan, eta zero, osasun ikasketak dituztenetan, medikuntzan, erizaintzan. Piskate, zea bat egin da, ez dugu klikatuko, oain artekoak hor klik egingo bagenua, eta matematik ez baude ezagutzen osatu berri, sartzen balimada interneten, aurkituko du argitalpenetan, handago, oain arte argitaratutako guztiak. Eta menetzi zenbaki dira, eta gero, tarteko hilabeteetan, boletin digital bat argitaratzen dugu. Argitaratzen dugu makuitzean, bialtzen da, hortik lehen izan dut, gehienok jasoko dezuela ordenagailuan, bialtzen da abisu bat. Eta hori, aurten hor hobekuntza izan da, zein argazkia dago. Eta hor duen, lehen testu zatar bat, eta hori ikuste duzu, argazkia. Eta hori sumatu da, irakurleetan, jende gehiago egiten du klik, zebuk jakin genezake zenbatek egiten duten. Hor duen, argazkia jarri ezkoztik, irabazin dugu. Beste dira, azkenekoan akasartu gendula, eta
argazkiak kilkein ezkero atatzen zen aurreko boletin, baina, ezingo dugu. Pues minutu, bueno, osatuz. Gu batzuia zarra gea, baina batzuk igual ezautuko ez dute lehenagotik osatuz bazegola. Osatuz garbi zegon. Bere mitartez egiten zen, aldizkai didatikoa zen, zuen arteko batzuk batzen ez, parte hartu zen dutela. Eta osatuzek 6 urte iraunzun. Batuketa egiten badugu, 13 urte dira, aldizkari bat, euskara gutxean, Osakidetzan argitaratzen dela. Laburrek note, pixkate testu burua, osatuz nuen sortzen da. Hemen bada, hobeto azaldu dezakeenik, baina 2003an horrazten da pixkate Osakidetzako mobida, ez da, dekretu ateratzen da, Jaurlaritzak utzi zula mende berrirako Osakidetza, pixkate, 2003an azten da, horrekin azten da, hizkuntza eskakizunen egiaztapena, ez dago zabatzun artean, eta, konsideratzen dute, hizkuntza eskakizuna egiaztatu nahi dutenek, materiala behar dutela, behar ditu, eta horren egiten da, akordio bat, hitzarmen bat, Aberekin. Hitzarmen horren ondorioa da, osatuz aldizkaria. Helburua, bigarren hizkuntza eskakizuna esan detana. Prestatu nahi duten osasun arloko laguntzat ikasmetodolak sortzea. Osatuzek, botzen izkidun 41 aldizkari, 2 monografiko, 28 errazaio, eta tartean daude, ez dakit Arantxa goratukotean, baina Euskadi Irratian ematen zituzten elkarrizketa batzuk. Javier Agirre, gero, Felixen izena aipatuko da, Julian Berezi hartuen aipatuko da, baina uste hemen daukagun beste dirusabio bat, Javier dala. Javier Agirrekin egindako elkarrizketaiek oraindikan ere interneten daude, baina, neko abilia izan behar dezu aurkitzeko. Eta haiek, urtia dira egin ziala, ez dut hemen jarriko, presnukan zer dugu muskulu hitzaren kontra, eta Javierrek bere ohiko enfasiarekin oaindikan ere, 2018an, hartzen zuen, muskulu eta giarre. Eta batzuk jarraitzen dute giarrarekin jotake. Egon zuen arteko batzuk ere bai. Bere esplikazio oso, garbi izaten du, desberdinak ez dira gauza bera. Muskulu gehiago da giarra baino. Agian aztakeri bat esan dut, baina, holakoa daude hor. Nik ez da euskaltegitan gaur egun erabiliko dituzten, baina Javier Garri hartan zautako batzuk hortxe hau, froga eta proba. Obesitatea eta gizentasuna, eta holako batzuk argitzeko. Ni falta motatzitu gaur egun, eta holakoa seguru, izango dela. Zerrenda, hoi edia, gero abek argitaratu zituen, liburu batean, bertigoa ez da zorabioa, froga eta proba, hoi dena marrana. Inork interesi baldin badauka, interneten bilatu liteke, baina guk tamalez Osakidetzako intranetean ez dauzkagu. Ustet hori, eskuragarriago jarri beharko genukela. Hor da daukaguna txor bat, eta hostiatzeko modukoa. Osatu zen helburua bete zen. Ez da behar material gehiago kitxu. Betetzat jozan, eta osatu zenak egin zuen. Baina, Osakidetzak erabakizun jarraitzea aldizkari batekin. Hortikan osatu berri, osatu berri. Eta arrazoia biziran. Euskara plana, lehenengo Euskara planaren evaluazioa, tarteko evaluazioa egin zanean, hori atera zen. Euskara ikasai baliabideak eskeni behar zitzaizkiela. Eta gero aldizkariaren nintzen inkesta bat, eta valorazioa positiboa zen. Horren erabaki zen, jarraitzea. Eta osatu berri jaio zen. Osatu berri nezaguarriak, lehen esan dugu, errepikatzea da. Lehen noetere euskara ikasleentzat zen. Oaintzat bakarrik ez, baita langile euskaldunentzat eta erabiltzaileentzat. Nola? Osasun zentrotan eskura jarreta. Otako jarri marra. Agerian, ezta? Gero, osatu berri, izan dut, zendien gai nagusiak, Osakidetzako jarduera, tarteka osasun bideko batzuk eratera izan dira, iparraldeko dik ez, tamalez, dute
Eta, bueno, gero osatu berri bokazioa, bueno, esateko izkera izatea hurbilagoa, bai, aldala, aldanean, kendu, oztopoak, kendu, errestu zerak, eta irakurlea alik erosoena sentitu dela. Bai, batzutan, atzera, bai, asko aldatu da, Uste positibo jarrita, horrengo zeak, testuak eta denela 30 urte, 25 urtekoak, benetan, merezi du, Osa, pizka atzera egin eta ikusi zer idazten genuen edo zer irakurre idazten gintu, ziguten, zugarria. Eta, bueno, eta bukatzeko, eta iaia hasiera da itzuliko naiz, hasi niz eskarrak ematetik, bai Iñaki eta bai Oheri. Nola osatzen du, bueno, han hemen arrantza ginez. Nigo, osakidetzako argitalpenetan. Esietako boletinak, intranetetako berriak. Komunikazio bulegoak. Bueno, bulegoak jarri baina, unitateak, bai, komunikazio unitateak badira, bai Donostia, bai Txagorritxun, bai Gurutzetan, eta bueno, horre. Baina batez ere, eta horretik daude letra larriagoz, zerbitzu erakundetako hizkuntz teknikariak. Gu, Euskal Zerbitzu korporatiboa, zentraletakoak, bai? Baina gero, gehien bakizue, esi guztietan, guztietan, badiala hizkuntz teknikariak. Eta hori dira, buru, kolaboratzaile. Eta hi esan barra bizuen, horrek gara. Batzuk, hasi ezagun ezabete, eta beste batzuk, bagizuen. Ez zer eta borka dugu bide elektronikoa. Telefonoa ez dut jarri, zendik jubilatuko naiz. Baina, esatu berez da jubilatuko. Horro, zer behar presunean, telefonoa zantzatu eta listo. Eta egin bakarrik bezartu esatu berri. Datorren urtean, bukatuko da bigarren euskara plana, ebaloketa egingo da, eta horrek ikusiko da, urrengo, hirugarren planak, buruan akasa dago, hirugarren euskara planak zer esaten du. Zer esaten du, argitalpenen eta hori. Esto eskerrik asko. Esker, Mikel, eta jarraian arantza hartuko duitzen. Bueno, ni Euskadi Irratitik nator, Iñakik esan dizuen bezala, berak esan du kazetaria naizela, ez prezeski, naiz kazetaria Euskal Filologian lizentziatua naiz, 81an, eta 81tik nabil Euskadi Irratian, nire lagun batek esaten duen bezala, komunikatzaileak omen gara gu, ez kazetariak. Eta ia da, ni gehien gustatzen zaidana da jendeari entzutea, eta, bueno, jendearekin hitz eginez, komunikatzea eta berriak ematea. Eta, bueno, osasun etxea hitz egiteko etortzeko esan zidaten, ez dakit ezagutzen duzen ala ez, Euskadi Irratiko saioa, eskerrak, feliz hor dago, bestu sentitzen naiz, saioan bezala. Nik pixkat egingo dut Mikelen kontrakoa, ze historiatik hasiko naiz, ze osasun etxea gaur egungo saio honek 2005an dauka bere jatorria, segurazki zuek ezagutuko dezue Julian Berezi hartua, mediku zirujaua, azpeitiarra, beraz izan 2005an irratian orain egiten dugun programa honen antzeko zerbait egiten, ez? Eta, bueno, pentsatu dut, ez, pixka bat oroitzeko berari buruz, Iñakik ingo du irratiko tekniko lana, eta hori izango da pixka bat, bueno, nik irudirik eta ez detekarri, pixka bat irratian bezala, ez, ahotsa, eta hemen daukagu, Julian, asmatzen duzen zer buruz iztetan. Oso importantiera, da buruko zainen bat itxi, ordi itxi, puskatu indala. Eta horrek uste ditu, ondorio batzutan rekuperatu lekienak, beste mordo bat aldiz rekuperatzen ez dienak, eta pertsona hori geratzen da, gorputzerdia geratuta, zein ezin dula, ulertze ez ditula ondo gauzak, eta hola.
Zergatik izenek izango du batzuk bata, azainak zartzia. Hau generalien da, orso erretzaile dienak tabakuenak, o baita ere, berez dauzkatenak, zaina zarrak, edadiagatik, Gehiago, gizonezkoetan, bitan baino. Alde handi gabe, baino gehiago, Baita ere, diabetesek egiten ditu, zainak takartu, kogortu. Eta horregatik diabetiko dinake errezo, puskatzen zaizte, eta gaitzago izan daike. Baita ere, gontxurrune baiatzen joen personai, eta gure altzatzezako eta horrek ere zainetak hartu egiten ditu, eta eman daik olako bat. Beste batzutan da gaiz bat, hau da zain bertakoa. Haunditu zainan paetak, odol zainan paetak. Iktusari buruz, entzule batek eskatu zuen, zer da iktusa, Julian? Eta Julianek eman zituen azalpen hauek, ez? Eta gero, kasualidadez, beak ere, iktusa izan zuen, eta ondo ezik erretiratu gintzen irratitik, eta orduan fitxatu genuen Felix Zubia. 2012an hasi zen Osasun Etxea, eta ni berarekin 2013tik nabil, Julianen ondoren. Orduan, gure formula da, pixka bat, Julian Bereziartuaren formula berbera, batez ere entzuleen intereseko gaiak lantzen ditugu, eta Julianen garaian, hain dela 2005an eta pentsatu liteke formula hau nek bazteukala funts gehiago, edo izateko arrazoi gehiago, ez dakit, orain bezala internet etzeolako zabaldua, eta jendeak, izan zezakelako interesa irratira deitu, edo, garai hartan deitu bakarrik egiten zen, eta medikoari galdetu bere osasun arazoi buruz, kontua da, orduan bezain besteko arrakasta edo handiagoa daukala gaur egun Osasun Etxeak. Dei mordoa jasotzen ditugu, mezu mordoa jasotzen ditugu, era askotara gero esplikatuko dizueten nola, eta, gauza garbia da, horren arrakasta Felix Zubia da. Felix Zubiaren hitz egiteko modua, Felix Zubiaren azalpenak emateko modua, bere hizkera errex hori hemen norbaitek lehen aipatu du, kosta egiten dela medikuntzako gaiak erraz esplikatzea eta hori dena, nik uste hortik datorrela. 13 urteko ibilbide honetan Osasun Etxeak izan ditu aurkezle gehiago ere, eta horiek esan nahi dizkizuet, Maria Gomez, Edurne Ayuso, Andoni Mutiloa, eurek ere badute bide honetan parte bat, eta ia sartuko gara saioan zuzenean, igande goiza 9:30 hauxe entzuten da Euskadi Irratian. Hau da sintonia, honekin agurtzen ditugu entzuleak, eta ia hasten gara lanean. Ordutegi ere aldatu egin da urtetan zehar, hasiera batean oso goiztiarra zan, 7:30, goizeko 7:30 eta igande goiza. Gero pasatu zuten 8:30 programazio eraldaketa zala, eta urrena 8:30, eta azken kurtso honetan 9:30 sartzen gara Euskadi Irratiko programazioan. Eta aipatu nahi ez dut ordutegiaren azte oso nabarmena izan da, ordua aldatu denean konsultak ere aldatu egin dira, eta proposatzen dizkiguten gaiak ere aldatu egin dira. 7:30 zen garaian, gehiago ziren adindu dituzten problemak, genekien entzuleria, adineko entzuleria zala. Baina gaur egun, eta 9:30 gauden ezkeroztik, bestera bateko galdera jasotzen ditugu, orokorragoak ere bai, eta jende gazteagoak izan ditzaketen arazoak iristen zaizkigu gure saio hontana. Gero, 9:30tik 10:00 da saioa, eta behin emititzen denean zuzenean, edo antenaratzen denean, zintzilikatzen dugu nahieran. EITB.eusen, nahieran zintzilikatzen dugu saioa, igandero, eta hor daude historia osoko programak. Kurtsoa hasi denetik, irailean hasi genuen kurtsoa, maiatzera 5.200 entzunaldi izan ditu saioak. Eta, jakin nahi baldin badezue, antenaratzen danean, zenbat jendek entzuten duen, hori datu hori hain zehatz ezin dugu eman, eta badakit medikuntzan datuak oso importanteak direla zuentzat, eta zehaztasun handia gustatzen zaizuela, kontua da irratiko entzuleria neurtzen dela orduka. Orduan badakigu igandean 9:00tik 10:00 30.000 lagunek entzuten dutela igandetan Euskadi Irratia, azken inkesten arabera, hori ere beti izaten da pixkatola gora beratxoa, baina ez dakigu justu 9:30tik 10:00 franja horretan zenbat entzule daude, baina ibili daitezke 30.000aren bueltan. Gehi 5.200 entzunaldi nahieran.
Orduan, konklusioa da jendeari osasun gaiak interesatzen zaizkiola. Ez? Gu behintzat ondori hortara iristen gea. Gero, neurtzen da, ez dakit, entzuleak zen badiren eta programazio nolako arrakasta duen, guretzako gehiago neurtzen dugu daukagun feedbackaren arabera. Eta zenbat entzule inguratzen zaizkigun, eta hori nabarmena da izugarria dela, zesan dizuet, mezu mordoa jasotzen ditugu, eta jende mordo batek ezagutzen du Felix kalean, eta akaso konsultaren batera ere joango zitzaizuen bakarren bat esan ez, Felixek atzo esan zuen, ez dakitez, horrelakoak ere entzun izan ditugu, eta, feedback hori izugarria da. Nola lan egiten dugun? Gure oinarria da entzulen galderak, entzulen kezkak, entzulen jakin mina. Orduan, proposamen egiten diogu, beraien mezuak bidaltzeko gaur egun 3 bide dauzkate. Bata da erantzungailu automatikoa, eta hor grabatzen dituzte bere mezuak, tankera hontakoak, adibidez. Egunon, deitzen dut osasun etxea. Nahi neuke jakin, moskitxuei alergixia eukileik izan, ze nik arazo pila badakat, hoiekin. Maria naiz, eskerrik asko, Erantzuna zain, eskerrik asko, mila aur. Moskituek alergia ematen duen. Berak, nahiko lan dauka moskituekin. Orduan, orduan, Feliztubiak aprobetxatu zuen galdera hau, esplikatzeko gorputzen zergatik sortzen den alergia bat. Zer den alergia. Eiten dugu gero orokortu, eta aipatu genituen moskitoak, eta beste hainbeste alergia mota, ez da? Eiten duguna da zabaldu, puntu konkretu batetik, eta emakume honek esan zigun moskitoen alergiatik, gero zabaldu egiten dugu horre galdera. Jasatzen ditugu galderak emailez, azkena jaso dugunetako bat adibide modura. Agur terdi, eta mila esker ematen dituzuen lezioengatik. 2 galdera. Zer da ataxia zerebelosoa? Baldu loturarik zeliako izateak ataxia zerebelosoarekin? Zeliako zaren jakiteko osakidetzak egiten alditu azterketak, ala bereziak egin behar dira. Hori adibidez, emailez jaso genuen. Eta gero daukagu WhatsAppa. Korrika ibiltzen naiz eta azken aldean fastitisarekin oso gaizki nabil. Ze aholku? Horrelakoak. Ez, txoin, Felix, lasai. Ez, gero nik egite ditut, mezu denak jaso, prozesatu, Felix itxibatu, eta berak dauka astebete horiek ikertzeko. Eta gero berriz hitz egiten dugu ostegunetan, normalean, eta egiten dugu elkarrekin, nondik hasiko gara, hemendik, eta hemen zertaz hitz egingo dugu ontaz, eta alergia kaste honetan, igual ez izkigu kabituko, urrengorako utziko dugu, ze merezi du gai honek sakonago lantzea, eta hori da, zuzenean ez dugu sekula egiten, eta berak ikertzen du, denbora izaten du hori ikertzeko. Gero, entzule proposatzen diguten azta partere geukerera bakitzen ditugu, mereziko luke, gai hontaz hitzeitea, ez dakit, aurreko astean esate baterako eutanasia zaritu ginen, ez? Eutanasia legeztatu ez legeztatu kongresuan eztabaidaren inguruan, eta sortu zelako, ebola ere aipatu izan dugu, inoiz edo behin. Pixka zailkatu egin ditut, 6 urte hauetan landu ditugun gai zerrenda, sekulako luzea izango litzateke ez, baina, pixkat hola ikus dezazuen ez, esate baterako landu ditugu iktusa, bronkiektasia, bertigoa, trokanteritisa, sinusitisa, tisa guztiak, uste du dialandu ditugula, diabetesa, fastitisa, bestera bateko gaien artean daude, depresioa, gazteak eta alkola, kutsadura akustikoa, zahartzaro aktiboa, erraustegia, suizidioak, dementzia. Eta gero, uste dut, etzaigula gelditzen gorputz osoan organorik ukitu gabekorik. Denak landu ditu, hasi belarria, begia, eztarria, denak ez, giltzurrunak, eta, Felixek zehaztapen haundiz deskribatzen ditu organo bakoitza, eta gero hasten da pixka bat, ze gaitz leudeken horren inguruan, ze tratamentu. Eta, zergatik estimatua da, inestimatua da programa hau. Zergatik dauzka inbeste entzule, zergatik daude inbeste galdera.
Esan dizuet lehen ere, nik uste dut Felix dela gakoa, ze oso gauzak esplikatzen ditu ulertzeko eran, erabiltzen du euskara erraza, eta da oso zehatza, eta da oso zorrotza, eta egiten ditu ikerketak, eta beti oinarritzen da datuetan, erantzun bat eman behar duen bakoitzan, pentsatze zaila den, ikusten ez duzun paziente baten arazoei erantzutea. Eta berak horrela lan egiten du. Apenas daukagun daturik, ikusi dituzu adibideak, ez? Fastitiza daukat, bai. Noiztik, nola, zer sentitzen duzu, gauzarik denak falta zaizki, gure informazio hori denak falta zaigu, baina, bueno, hartzen dugu gai hori orokorrean, hor sakontzeko, ez? Hori izan liteke, hori da, nire ustez arrazoi nagusia. Gero, entzulek nahi dute euren kasua, kasu bakar eta partikular bat balitz bezala aztertzea. Askotan gertatzen zaigu, gaitz bati buruz orokorrean hitz egin, eta gero hortik etortzea, ez dakit, adibide bat jartzeko belauna, ez da? Belauneko mina daukat, jaikitzen nahi zenean, eta zergatik izan liteke, eta orduan, Felixek esplikatzen ditu, belauneko min klase guztiak, zergatik eta nola izan daitezken, eta etortzen da hurrengo galdera, bai, baina niri belaunak gauean ematen dit min, hori zergatik da. Orduan, entzulek nahi dute, era partikularrean bere kasua aztertzea, eta horregatik askotan jotzen dute gure gana, sentsazio hori da behintzat. Askotan jotzen dute bigarren iritzi bezala ere bai, ze bidaltzen dizkigute, bidali edo idazten dizkigute, pasatzen dizkigute egin dizkieten proben emaitzak, hau daukat, hau esan dit medikoak, zuk zer egingo zenuke, Felix, zure iritzia jakin nahiko nuke, bigarren iritzi bezala ere, askotan etortzen dira gure gana. Eta gero, ez dakit, inoiz gertatu zaigu, hori ere esan behar dut, eskatu izan digute pixka bat medikuntza alternatiboa edo naturala edo ulertzen diazu, ez? Hori ere sartu beharko genukela gure saioan, ez dakit txertuei buruz hitz egin dugunean, elikadurari buruz hitz egiten dugunean, horrelakoetan eskatu izan digute momentuz, Felix Zubiarekin ondo gaude, baina ez dakit igual etorkizunean, akaso horrelakoren bat egingo da, esan nahi pixka bat, batzutan kritikak ere egin zaizkigulako, edo kritikak edo beste eskakizun batzuk, ez? Oso azkarritz egiten duela ere esaten diote. Baina, eta noiz baiten esan ziguten, ea nola den posible zainketa berezien saileko mediku bat aritzea orokorrean horrelako gaitzei buruz hizketan, ez litzateke hobe, familia mediku bat izatea, ez? Eta, orduan erantzun genien, zainketa berezien saileko medikuak gaitz guztiei buruz badakiela, eta gero guretzat hori bezain importantea dela zenolako komunikadorea den, ze hizkuntza daukan, nola inguratzen den entzuleriaren gana, ez? Eta hortan, Felixek esperientzia handia du gainera, pentsa 2012tik ari da, eta gero azpimarratu nahi dut, erabateko diskrezioz aritzen garela, entzuleak ez badu nahi bere izenik esaterik ez dugu esaten, ez badu askotan esaten digute ez, erantzun gailuan mezu uzten digute, eta esaten digute, mesedez nire ahotsik ez dadila atera, ez da ateratzen, guk egiten dugu bere galdera ordezkatu. Eta gero, arrakasta honetan, nik uste dut, aukala puntu bat, gure medikoa artista izateak ere, ze artista da, mediko izateaz aparte. Eta orduan, horrekin asko berturatzen dut, asko bereganatzen du entzuleria, baina ez dakit entzuteri daukagun? Felix Zubiaren artista ezin da ez? Zepena. Bai, zuzeneko arazoak. Irratian bezala. Zepena. Bai, berdin dio, bestela, bai. Eta, azkenean, 6 urte elkarrekin eta 6 urte medikuntzaz, uste dut Felixek pixka bat ikasi duela irratigintzaz, Felix? Kazetaritzaz ere, bai? Hori ez dizuet esan. Zenbatetan esaten digun, kazetariok, asto batzu garela, titularra bakarrik ikusten dugula,
barrua behiratu behar dela, sekulako astakeriak esaten ditugula, ez dela hori horrela, eta esaten ditu. Adibidez, aste honetan publikatu da, hau ez da hola, hau aklaratu behar daukagu, eta hori ere egiten dugu. Bai, uste dut, laugarren kortea dela, bai, laugarrena, bai, ikusteko. Gibela hitz egiteko asmoa daukagu, eta Felix Zubiak gibela aipatzeko dakarren ezkero, pentsatu beharko dugu, dudari gabe, gure gorputzan importantea dela gibela. Oso. Oso importantea. Bai, gainera beti esango dugu, bizirik mantentzeko zer beharko genuke ez, denok esango genuke garuna, arnasa, bihotza, eta maila horretan. Dago gibela. Bai, giltzurrunak ere bai, baina gibela ere bai. Bai. Gure gorputzaren fabrika handia da, hori bintzat. Hori asmatu dugu, bale. Filtro ez erdizka, batzutan bai bestetan ez. Bale. Giltzurrunak filtro berez handiagoa direlako. Bale. Eta berri sortzeko gaitasuna ez du. Ez du. Baina bai gelditzen den zatiak bestearen zatia betetzeko gaitasuna. Bale. Eta bestearen funtzioa betetzeko gaitasuna. Ez da beharrezko oso osorik egotea, egiten duen lan egiteko. Ez benetan, adibidez, gibel transplante bat egiten denean, erdiare jarri liteke adibidez. Bai. Bai. Erdi banatu liteke, gibel bat? Anatomikoki hori zaila da. Hau da, erdi bana jartzea, azkenean arteria batekin geldituko ginateke, zailtasunak ditu, baina bai zati txikiago bat jarri litekela adibidez. Bueno, total, nik egiten nioela, saiatzen naiz entzule baten tokian jartzen, eta entzulek egingo lituzken galderak egiten, eta berak erantzuten ditu galdera horiek. Hola, osatzen dugu ordu erdiko saioa, eta zeigarrena jarriko dugu, esan dizuet ba, zergatik inguratzen da inerrez. Eta gaur esan dugu, minbiziaren kontrako eguna bada, baina Santa Ageda bezpera ere bada, otsailaren hau. Beraz, busi kantu dagoaz, Zaraustik abituta, Mia, Elkano eta Garateko bailarara. Eta entsaio non egin behar duzu? Hementxe antenatik. Venga. Urte askoan mantentzekotan, Santa Agedan ohitura. Irratiz ere mediku jauna etorria da kantura. Ezkerakore zartxoak gera, eta badegunez lotza. Gaur txamponikan ez da tokatzen, itxia daukagu poltza. Baina luzeko gure ohitura, inoiz ez dadin isildu, hartu makila irten kalera, eta talde bat ibildu. Bueno, ondo gozaldu, bai. Ongi egin, Santa Ageda bezperako buelta Felix, zuri kopla honagatik, Eta denoi horrezetea. Bertxotan egiten duen medikoa. Bai, babalakoak egiten ditu Euskal Irratiko, gabonetan, urte hasieran, gogoa ematen digunean. Eta bueno, nik uste dut horrek ere beti urbiltasun pixka bat ematen diola osasun gintzaz arduratzen den, edo osasun gaietan arduratzen den programa bati, ez? Eta, bueno, hemen zaudeten ezkero, eta osasun gintza edabideetan mai inguruen ari garen ezkero, osasun gintza egitea niretzako sekulako plazerra da, eta pilo bat ikasten dute Felixekin, kalean ere esaten dit jendea, zenbat ikasiko duzun zu Felixekin, honezkero zenbat izun zu medikuntzaz, ez? Ez dokat idearik ere, baina bai ikasten da. Baina hontaz aparte lan egiten dut beste programa batzuetan, Amaraunean esate baterako, eta hori da gai orokorrak lantzen ditugun programa bat. Eta esan behar dizuet gauza bat, asko kostatzen zaigu osasun gaiak landu nahi ditugunean, euskeraz, erreparori gabe hitz egingo duten medikoak eta profesionalak konbentzitzea. Ze topatzen ditugu, baina konbentzitzea zailak zate, Zain xamarra zeate, egia esan, eta uste dut publikoak merezi dula, eta, gero Osakidetzako prentsaketare arazotxo batzuk jartzen dizkigute, filtro batzuk eta bar, baina, dena pasa behar da handik, bat eta beste, baina hemen zaudeten denok euskaldunak zaretenez, guk euskeraz lan egiten dugunez, eskatuko nizueke, pixka bat, laguntzea guri, ez, divulgazio lanerako importantea delako. Hoixe, eskerrik asko gonbidatzagatik,
Arazoz teknikaren atekatan. Ez dakit konpundu negatian bezala. Oituta daude. Baina izteko, Jose Referendaren akartuko dugu. Bueno, eta ordu bitan bazkaria jarrita okatenez, ni laborra izango naiz. Lehenik eskerrak eman nahi nizkien antolatzaileei, hemen Osagaiz aldizkaria aurkezteko aukera emategatik, eta bereziki Iñakiri. Orduan, nire asmoa hori da. Iaz sortu genuen Osasun Zientzien aldizkari berri jau aurkeztea. Osagaiz izena eman genion aldizkari jau. Orduan, esplikatuko izan pixka bat nola sortu zen proiektua, eta hortarako bi erakundetaz hitzen behar daukat. Alde batetik Udako Euskal Unibertsitateri buruz hitzen behar dut, UEU bezala ezagutzen deguna denok, urte pila badia sortu zala, 1973an sortutako erakunde bada, helburu nagusi bezala Euskal Unibertsitatea sortzea jarri zuena, eta, azpi helburu batzuk ere bai, Euskal Komunitate Zientifikoa batzea eta trinkotzea, eta unibertsitate mailako gaiak ekoitzi eta zabaltzea. Ja, 81. Urtetik aurrera, Iruñean antolatzen zituen udako ikastaroetan da, hasi ginen mediko batzuk eta profesional sanitario ezberdinak eta biltzen, eta unibertsitate mailako gai batzuk eta lantzen, eta horre kontaktu batzuk izaten hasi ginen, da geho balio izan zuten, bigarren erakunde hau sortzeko, ez? Bigarren erakunde hau danok ezagutzen dezu, ez? Biltzarra antolatzen duen erakundea da, ez? OE sortu zela ere ja urte batzuk badia, 1980an sortu gendun, osasun munduan euskera algendun maila guztietan bultzatzeko, eta helburuen artean jarrita gendaukagun hor osasun munduarekin lotutako argitalpenak sortzea edo bultzatzea. OEk antolatzen duen ekitaldi importantena hauxe da, biltzarra, eta hor 27 jarrita doka, baina hortengoa da 28. Eta, biltzar bakoitzetik material guztia bilduz, liburu bat argitaratzen da urtero. Eta OE eta UEuren artean, elkarlana egonda. Urte hauetan ez da izan ere oso sakona, baina bai egondala elkarlan bat. OEk eman izan ditu beka batzuk ikasleen artean, osasun arloan antolatzen zen ikastaroetara juteko, liburu batzuk ere elkarrekin argitaratu izan duia, bizi zientzietako ikertzaileentzako topaketa batzuk ere antolatu ziren 2010an, 2011an beste ekitaldi bat antolatu genduen Eibarren, osasungintzako hizkuntza politikari buruz izan zana. UEuk bere partetik antolatu bi aldiz ikergazte kongresua, oso importantea da kongresu hau, eta nik ustete garatzen jungo dala. Horre unibertsitate mailan da batez ere tesiak eta maila hortako lanak egiten dituzten ikertzaileentzako eskaparate bat da kongresu hori, eta guretzako OE-rentzako ere oso importantea da, kontaktu asko sortzen dira hortikan ere, eta ekarri nahi nuen, ez diapositiba hauetara. Pizkat kontutan hartzeko urte guzti hauetan egin diran lan asko, azkenian lagunduko digutelako iaz sortu dugun aldizkari hau sortzen. Hor jarri dizkizu edo pizka bat hiztegi gintzan atera dian hiztegi ezberdinak. Ikusten ez baitare leku diferentetatik argitaratu diala, useik argitaratu zituen aurrenekoak, 86an, eta gero gondia OEk argitaratutakoak, Euskal Herriko Unibertsitateak, Eluiarrek, Jaurlaritzak,
eta baita ere interneten konsultagai dago Gipuzkoako Mediku Elkargoarentzako Javier Agirrek landutako hiztegi importante bat, oso ez ezaguna oraindik, azkeneko kituen faltan dagoelako ofiziala egiteko, baina interneten jartze baldin baduzue agertzen da, eta termino pila bat sartuta daude hor. Liburu gintzan ere aurrera pauso asko eman dira, azkeneko urtetan, da osasun munduarekin lotutako maila universitarioko liburu desente argitaratzen jundia, pizkanaka, baina hor dauzkazu, zerrenda bat egin dut, seguru bakarren bat aztu zeitela, baina... Euskal Herriko Unibertsitatean aipatu nahi nuke euskerazko lehen tesia medikuntzakoa izan zala. Eta 76. urtean atera zuen Ricardo Arruek bilatzeko giz sortari buruzko patologiarekin lotuta. Deno dakigu unibertsitateetikan gero eta ikasle gehiago ateratzen ari dela, graduatzen ari dela, nik baino asko hobeto prestatuak daudenak ahoz eta idatziz euskeraz lan egiteko, eta osasun arlo desberdinetatik, medikuntzatik, erizaintzatik, farmaziatik, odontologiatik. Orduan hor badago, gero eta gero masa handiago bat, ondo prestatuta daudenak euskeraz. Eta kontestu guzti honetan, OEek eta UEUk elkarlana sakondu deu, eta azkenean animatu ginen iaz aldizkari zientifiko berri bat sortzen. Eta osagaiz izena emanez, iaz 2017ko kainean aurkeztu gendun Donostin Koldo Mitxelena Kulturgunean. Oda prensa horrekoa. Nondikan hartu dugun izen hori, 36ko gerra aurretikan argitaratzen zen egunkari batean, basoion osasun gaiz azpiatal bat, eta bertan batez ere Iñaki Barriolak argitaratzen zituen iritzi artikulu batzuk, eta osasun gaiz horren laburdura da, osagaiz izena. Eta osagaiz aldizkaria ateratzen da interneten, ez dugu paperean argitaratzen. Osagaiz.eus web horrian dago eta irekia dago edozeinentzako. Hauek dira iaz argitaratu genituen bi aleen azalak, ekainean argitaratuko da hurrengo alea, baina aurten berritasun bezala OEek antolatzen duen osasun biltzarreko material guztia ere osagaiz aldizkarian jaso dugu ale berezi bezala. Eta asmoa da, urtero egiten dian biltzar hauen materiala aldizkari honetan jasotzeko. Eta balitek ere, beste zenbait ikastarotan eta landu daitezkeen materialak ere, ale berezietan jasotzeko aukera aztertzen egian. Pantailan kopia batzu dauzkat, azkar ingo izuet, ikusteko osagaiz.eusen sartzen zatenean zer ikusten da. Hemen justu ikusten da aurreneko alearen azala, orain sartzen bazate, ikusiko dezuena da, arantzasun ospatzen egian osasun biltzarreko hemen banatuan liburu horren azala. Orduan, irudi horretan klikatze baldin badezue, ateratzen da, ale horretan jasota dauden artikuluen zerrenda, PDF formatuan, eta artikulu batian klikatzen badezue, sartuko zate artikulu horretan, testua ikusiko dezu, eta hemen adibidez, miokardioko infartu akutuari buruzko artikulu bat ikusten da. Ez da beharrezkoa erabiltzaile bezala registratzea, baina guk gomendatzen dugu registratzea, ze horrela ale berri bat sartzen dugun bakoitzean, abisu bat jasoko dezue, zuen emailean, esanez, ale berri bat jaso dara, eta ale horretan
jasotako artikuluen zerrenda ere ikusiko dezue, ez? Orduan, esate dizuete, doainik da, baina registratzeko hor klikatzen dezue, erregistratun, aterako zaizu olako menu bat, hor sartzen dituzue zuen datu personalak, eta ja erregistratuta gelditzen zate. Gipuzkoako medikoen elkargoarekin hitzarmen bat sinatu zen, genituen diru gastuetan da laguntzeko, eta ordainetan guk medikoen elkargoari euskararekin lotutako gaietan laguntzen diogu. Gastuak ere ez dira inbestinokoak, esan bezala paperian ez da argitaratzen, guri ondo etorrik zaigu hitzarmen hau. Eta ale hauek ze materialekin osatuko ditugu. Batez ere nahi duguna da, arlo eta espezialitate ezberdinetako artikuluak onartuko ditugu. Ez da medikoa izan behar artikuluak bialtzeko, erizainak eta osasun munduarekin lotutako beste profesionalak bialdutako lanak ere noski onartuko ditugula. Espezialitate ezberdinetako jendeak ulertzeko moduko lanak baldin badira, hobe. Artikulu hauetan ohiko atalak sartzea gomendatzen da, baina egon lehizke artikulu batzuk justu atala guzti hauek jarraitzen ez dituztenak. Biltzarretara askotan, adibidez, hauek antolatzen dituen biltzar hauetara ekartzen dian gauza asko, gelditzen dian hemen poster bezala, ahozko komunikazio bezala, pizkat landu gehizio material hori eta animatu artikulu bezala aldizkarira bialtzeko, guri hori gustatuko litzai guke. Izan lehike artikulu originala, baina izan lehike zerbitzuan edo zuen osasun zentroan landu dezuen gai konkretu bat, igual zerbitzuan barruan eman dezue bilera kliniko batean, eta hor gelditzen da askotan material bat, ez? Animatu, gai hori gehizio landu eta bialdu aldizkarira, edo beste aldizkaritan letu dituzuen artikuluen irakurketa kritiko bat egin, kat bat, edo farmakoi buruzko informazioa, eta gero esperantza handia daukagu graduan mailerako lanekin. Gradu amaierako lanak bain beharrezkoak dira, gradua bukatzeko, eta osasun arloan ikusten egea, gero eta gero lan gehiago aurkezten direla euskeraz, benetan, gero eta gero gehiago. Eta orduan animatu nahi ditugu gradua bukatzera difastin ikasle horiek, gradua mailerako lana euskeraz landu duten horiek, artikulu forma eman eta aldizkarira bidali dezaten, eta horrela beste irteera erakargarri bat ere eduki dezakete. Eta guk esperantza handia daukagu, pizkat lan hauek bialtzen hasiko direla aldizkarira. Bakarren badia jasotzen hasi gea. Esan bezala, web horri hortan egongo da, osagaiz.eusen, egile eskubideak esango dituzte, artikulu hauek, doi zenbaki bat ere mundu mailan identifikatzeko balio duen sistema da, eta sistema horretan sartuta gaude, urtean 2 ale atera nahi ditugu, gehi ale bereziak, eta denborak esango du, artikulu asko jasotzen baldin baditugu, ale gehiago aterako ditugu. Artikulu bat jasotzen degunean, besterik gabe argitaratzen dugu, ez. Beste aldizkarietan egiten da mesela, guk ere ebaluatzaile bat zuen esku uzten dugu lan hori, espezialitate berdineko 2 ebaluatzaileen esku, haiek egiten dute irakurketa kritiko bat, txosten bat egiten dute, txosten hori bialtzen zaie egilei, eta egileak bigarren berzio bat bialtzen dute, eta horrela azkeneko berzioa adosten den arte. Eta, aurkezpen pila bat egin ditu aldizkari honetaz, batez ere Donostia Unibertsitate Ospitalean, eta behin baino gehiagotan galdetu didate, erderaz bialtzerik dagoen artikuluak eta guk itzuli, ez da, euski esan dugu ez. Euskeraz bialdu behar dira artikuluak, hori badaukagu zuzenketak egiten ditunak,
euskeraren aldetikan, eta, bueno, UEUko persona batek egiten ditu zuzenketak, eta, bueno, azkeneko, bueno, terminologia mediko espezifikoa ere, revisatzen duten 2 persona daude. Orduan, bukatzeko, animatu berriro, dana erregistratzera, doainik da, oso horretxa da, eta horrela alde bakoitzeko abisua jasoko dezue, eta bueno, ez dezue pendiente egon behar, ja urrengo alea argitaratu dan, ala ez. Orduan, animatu, zuen artikulen 6 gelditzen gea, eta bueno, horrelako foro batian, espero dut zuen lanak laizter jasotzea bertan. Eta eskerrik asko. Mila esker, Joseba, Mikel, eta